Bueno, zai kanta entzun dezuen, kanta hau Aitor Golosabel, Zutagarrekoak eta Miren Amurizak abesten dute. Eta kantaren hasieran esaten du, amaitu da gaua, ez gaituzte isildu. Eta egia da, ez gaituztera isildu, hemen gaudelako, baina handik ez dakik oso seguru, gaua amaitu dute den, ze atzoko titularrak eta ikusiko zenituzten, eta impugnazioaren itzal luze eta beltza hor dagoelako oraindiken. Baina gu seguru gaude, Ibarrako Bildu seguru dago, 2011ko hauteskundeetan, Oitabiko udala hauteskundeetan hori izango gara. Hortan, ez dago inongo dudarik. Egia aitortu behar baldin bada, 14 laguneko zerrenda osatu behar gendun, eta egia esan lan handiak eman ditu zerrenda osatzeak, ze hasieratik genuzkan trabak eta oztopoak, eta sarri entzun behar izan dugu, eta entzun beharko dugu, bazakit zikina, zikindu, kontaminatu, kutsatu, fagotizatu eta antzeko hitzak. Guk garbi esan nahi dugu, gu ez gala Fukushima, baizik eta guk guztiz kontrako gestuarekin gatuzela, dakarkiguna da aire libre, aire garbia, beste gardentasun bat ekarri nahi dugu, lanerako ilusioa, gogoa, eta batipat lan egiteko beste modu bat, gardenagoa, transparenteagoa eta irekiagoa. Eta hori nola egingo dugu? Horretarako oso importantea da zuen parte hartzea, eta parte hartze hori bultzatu nahi dugu guk alor guztietan. Baina ez parte hartze bat esan dezagun entzun eta kaso motel, baizik eta parte hartze benetakoa, zuzena eta kalitatezkoa. Guk nolabait egin eduna da, udala pixka bat kaleratea, kaleta hartu, eta hemen uain egiten nahi gehan ekitalde bere pixka bat modu simbolikoan bada ere, ekitalde honek hori adirazi nahi du, ez da pixkat hor barruan egin genezakean, etxe barruan egin genezakean, baina nahiago izan dugu kalera jetxi, kalera etorri, eta pixka bat aurrez aurreon, eta gero ere gure asmoa da lan hola egitea, besoz beso eta eskuz esku herritarrekin. Herritarrari entzun eta zer nahi duen, ura eraman aurrean. Laugarren Laida Zubilaga izango dugu. Laida. Hirugarren Iñaki Mujika, estrategia arduratzen dena. Bigarrengo postuan Oiane Sarasola. Eta bueno, zerrenda buru, ni neu, Jesus Peñarikano, hau. Lehen impugnazioak aipatu ditut, eta, bueno, esan behar da, impugnazioen aurka, guk ere gora jotzeko asmoa dela, rekursoa jartzeko asmoa dela.